Senide maiteok, jaunaren bakea eta poza zuekin. Aita Santuaren zahartzaroari buruzko katekesiak jarraituz, gaurkoan Bibliako pertsonaia sendo bat dugu izpide. Eleazar du izena. Antioko Epifanes erregearen jazarpenean garai hartan bizi izan zena. Irudi bikaina dugu. Zahartzaroan fideltasuna eta fedearen ohorea zaindu dituen gizonaren testigantza aparta ekartzen dizkigu. Azkarra eta trebea. Fedearen ohoreaz hitz egin nahi nuke gaurkoan. Ez soilik, koherentziaz, aldarrikapenaz edo erresistentziaz. Fedearen ohorea presiopean jartzen da, bortxakeria medio, dominatzaileen kultura, edo zer gauza prest egiteko dagoela. Eta fede hori suntsitzeko gutxietsi, iraganeko zerbait bezala edo tenkortasun soiltza jotzen bada, historia biblikoak kontatzen digu nola judutarrak bortxatuak ziren idoloei eskainitako haragiak jaten. Eleazarren txanda iritsi zelarik, 90 urteko gizona, elkartearen estimua eta itzala zuenez, erregearen ofizialek aholkatzen dute sakrifizioa erdizka egitea, hau da, haragia jateko itxura soilik eginez. Itxura zalekeria erlijiosoa, eta inbeste itxurakeria klerikal. Itxura egizu, eta inorrezta konturatuko. Horrela, Eleazar salbatuko zen. Azken finean oso gestu txikia utzala eskatzen zitzaion. Ezer gutxi da, baina Eleazarren erantzun lasaia eta sendoa deigarria zaigun argudio baten gainean oinarritzen da. Gakoa hauxe da. Zahartzaroan fedea desondratu bizia egun gutxi batzuk luzatzeko. Ez du inolako alderik, zahartzaroa gazteei utzi behar dieten ondarearekin konparatuz, datozen belaunaldiei. Zein jatorra Eleazar hau, bizitza osoa, bere fedearekin koherentzia osoz bizi ondoren, eta orain, gaitzespen baten planta egiten badu, belaunaldi berria kondenatzen du. Fede azken finean itxura bat besterik ez dela izan pentsatzera. Azalezko estaldura bat, alda edo kendu daitekeena behar izan ezkero. Bere baitan soilik gorde daiteke fedea, kanpoko inolako loturari gabe. Eta hau ez da hola, dio Eleazarrek. Jarduera mota honek ez du fedea oratzen, ez da jainkoaren aurrean ere. Eta fede ustutze honen ondorioa gazteen barrentasunarentzat erabateko ondamena da. Gizon honen koherentziak gazteetan pentsatzen du, datorren ondarean, herriarengan pentsatzen du. Zahartzaroa gertatzen da eta hau gure adinduentzako ederra da. Gune erabakigarria, testigantza mota honen adin ordezka ezina. Aiton bat, bere zaurgarritasuna dela eta fedearen praktika garrantzi gutxikotzat joko balu, honek bultzatuko lieke gazteei, fedeak ez duela benetako loturarik bizitzarekin pentsatzera. Pentsa eraziko zieten fedea, jarduera batzuk besterik ez direla. Eta behartuak izanez gero, alda daitezkeenak, edo itxuratu, azken finean ez direlako, hain garrantzitsu bizitzeko. Garai bateko gnosi heterodoxoa. Lehenengo mendeetako kristautasunarentzat maltzurkeria indartsu eta liluragarria izan zenak hauxe berazion. Kontu zaharra dugu hau beraz. Fedea espiritualtasun bat dela. Ez praktika bat. Buruaren indar bat. Ez bizimodu bat. Fideltasunak eta fedearen ohoreak heregia honen arabera
ez dute zer ikusirik bizitzako jarduerekin, elkartearen ohiturekin, gorpuaren simboloekin. Ikuspegi honen lilura eta xarma ez dira nola nahikoak. Azkenean egia borobil bat nolabait interpretatzen duelako, fedea ezin daitekela inolaz ere nahastu janarekin, ezer ikusteko duela hainbat lege eta gizartearen praktikekin. Fedea bestelakoa litzateke. Arazoa da gnostikoen erradikaltasun fede kristauaren errealismoa ezabatzen duela. Zeren fede kristaua errealista da, ez da soilik kredoa aitortzea, baizik eta kredoa pentsatu, sentitu, gauzatu. Eskuekin landu egiten da benetako fedea. Gnostikoen proposamena ordea hauxe da, itxuratzea, garrantzia espiritualtasunak duelako eta gero nahi duzuna egin dezakezu. Eta hau ez da kristaua. Heregia hau gure artean modan da, hainbat espiritualtasun zentrotan ere aurkitzen delarik. Eta jendearen testigantza ustu egiten du. Jainkoaren zantzu konkretuak elkartearen aurrean aurkezten direlako. Eta buruaren ideia maltzurrei gorputzaren gestuen bitartez aurre egin behar zaielako. Garbi esan dezagun, dio Frantzisko Aita Santuak, tentazio gnostikoa gure garaiko desbideratze nabarietako bat dugu. Beti hor da. Gure gizarteko joera askoetan, gure kulturan, fedearen praktikak irudipen ezkorra jasatzen du. Kultur ironia eransten zaio, edo baztartze ezkutu bat. Fedearen praktika, Jesusen garaian jada hortziren gnostikoentzat, kanpotiko alferrikako azaleratze bat da, kaltegarria gainera. Liturgia ondar zaharkitu bat, superstizio ezkutu bat ahulentzat moldatua. Gure gazteentzat presio hau ia jasanezina zaie, eta guri zaharroi dagokigu fedeari bere ohorea itzultzea. Modu koherentean biziz, eta hauxe da Eleazarren testigantza. Fedez ekitea ez da gure ahuleziaren seinale, aitzitik bere barne indarraren ezaugarri baizik. Ez gara jada umeak. Jaunaren bidean sartu ginenean ez zen txantxetan izan. Adineko senideok begira ditzagun gazteak. Beraie guri so daude, ez dezaguna ahaztu. Gure koherentziak bide bikaina ireki diezaiekete. Gure itxurazaletasuna ordea egundoko mina. Badugu lan ederra. Senideok, jaunak eman diezagula bere espiritua. Aio.